Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakigula jaiko guztiz altsua, eta gure bekatuak barkaturik iraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, zainu familia jauna, zure betiko maitasunez, eta gure esperantzaren oinarri bakarra, zure grazia zerudara denez edo, har gaitzazu beti zure babespean, zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburuaren hasieran, jangoikoak zeru lurrak egin zituen. Lurra nahas bat zen, ur handi gainean, iluna, eta jangoikoaren arnasa egan zebilen ur azalean. Eta jangoikoak honela esan zuen, izan bedi argia, eta sortu zen argia. Eta argia alde batera, eta iluna bestera bereizi zituen jangoikoak, eta argiari egun ezarri zion izen, eta ilunari gau, eta arrats eta goiz lehenengo eguna. Eta jangoikoak esan zuen, izan bedi ur bien artean sapai bat, ur batzuk besteetatik bereizi ditzan, eta sapaia egin zuen, eta sapai azpiko urak sapai gaineko uretatik bereizi zituen, eta hala egin zen, sapaiari zeru ezarri zion izen, eta arrats eta goiz bigarren eguna. Eta jangoikoak esan zuen, bilbitez zeru azpiko urak leku bakar batera, eta agarbedi lehorra. Eta hala egin zen, lehorrari lur ezarri zion izen, eta ur bilduari itsaso. Eta ona zera ikusi zuen jangoikoak, eta jangoikoak esan zuen, eman bezalurrak landarea, hazidun belarra, eta ale barruan hazia duen zuaitza gainean. Eta hala egin zen, lurrak eman zuen landarea, hazidun belarra, bakoitzari dagokion haziarekin, eta ale barruan hazia duen zuaitza, bakoitzari dagokion haziarekin. Eta ona zela ikusi zuen jangoikoak, eta arrats eta goiz hirugarren eguna. Eta jangoikoak esan zuen, izan bitez argi zuzia zeru sapaian, eguna gauetik bereiz dezaten, eta jaiak eta egunak eta urteak adierazi ditzaten, eta zeru sapaian argi egile izan daitezen, lurrari argi eginez, eta hala egin zen. Bi argi zuzi handi egin zituen jangoikoak, handiena egunaren zaindari izan zedin, eta txikiena gauaren zaindari, eta izarrak, eta zeru sapaian ipini zituen jangoikoak lurra argi zezaten, egunaren eta gauaren zaindari izan zitezen, eta argia ilunetik bereiz ezaten, eta ona zela ikusi zuen jangoikoak, eta arrats eta goiz laugarren eguna, jaunak esana. Erantzun salmoa, poztu bedi jauna berak eginetan, poztu bedi jauna berak. Ene harima goretsazu jauna, guztiz handi zaitut jauna ene jainkoa, poztu bedi jauna berak. Handi eta eder zaude jantzia, estalki duzu argia, poztu bedi jauna. Jauna zuekin, Jesukristoen evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesus eta bere ikasleak itsasoa igarorik lehorrera iritsi ziren Genesareten eta hantxe gelditu ziren. Ontzitik atera zireneko batzuk Jesus ezaguturik inguru hartan
batera eta bestera hasi ziren, eta gaixo zeudenak esku hoetan ekartzen hasi zitzaizkion, bera zegoen lekura. Eta ura joaten zen herrixka, herri eta auzoetan, gaixoak larrainetan ipintzen zizkioten, eta soileko ertza beberenik ukitzen uzteko eskatzen zioten. Eta ukitzen zuten guztiak sendaturik gelditzen ziren. Jaunak esana. Gaurko lehenengo irakurgaian, Genesi liburuaren hasiera entzun dugu. Bibliako lehenengo liburua. Eta esan genezake aurreneko gauza Genesiak aipatzen diguna dela munduaren sorrera. Jakina ez digu halako deskribapen zientifiko bat egiten Genesiak, ez da zientzia liburu bat, Biblia, baina horrek ez du esan nahi halako balio zientifikorik ez duenik. Batez ere, ulertu behar dugu zer adierazi nahi digun, eta horregatik pentsatu behar dugu batez ere Genesi liburuak ulertzera eman digula gauza guztiak jangoikoak eginak direla. Hau da, mundua ez dela. Ez esateko modun besterik gabe, existitzen gauz bat, beste inongo zerik gabe, ez da kasualidade huts bat ere. Hau da, baizik eta jangoikoak egin duela. Eta gainera egin duela denbora konkretu batean. Eta egin duela ez bapatean, baizik eta mailaka zenbait momentu ezberdinetan bezala. Genesiak aipatzen dizkigu 6 egun, baina horrek ez du esan nahi 24 orduko egunetaz hitz egiten digunik. Genesiak guretzako egun bat 24 ordu dira, hain zuzen ere lurrak bere buruari buelta ematen denbora hori erabiltzen duelako, baina lurra eta eguzkia eta unibertsoak existitu aurretik jangoikoa ez dago hortara mugatua. Modu batera eta modu hontara esan genezake, edoz modu batera adierazi behar du Genesiak eta modu hontan adierazten du. Lehenengo eguna, bigarren eguna, baina batez ere pentsatu genezake halako faseak kontatzen dizkigula. Gauz bat, kuriosoa eta lehengo zarrek pentsatu behar dugu Biblia hasieratik ikaragarri estudiatua izan dela. Zenbat jendek eta zenbat jakintsu eta zenbat teologok eta zenbatek indue kasik lupakin azkeneko koma txikina ere estudiatu ditue. Eta gauz bat, askorentzako harrigarria izaten zena, zan argia lehenengo egunean egin zuela jangoikoak. Eta aldiz eguzkia laugarren egunean. Horrekin nolabait ere halako zailtasunak edukitzen zituzten. Ezin entenditu zuten garaiatan zientziak oraindik askozaz ere aurrerapen gutxiago zeukan garaietan haientzako argia bakarra eguzkiaren bidez etor ziteken. Aldiz, gaur egun badakigu eta zientziak askozaz ere gehiago aurreratu du, badakigu beste modu askotara egon daitekeela argia. Eta are gehiago, batez ere Big Bangeko teoria sortu zuenak, izan duzela Belgikako apaiz bat, Lemaitre apaizak, berak zioen eta bere interpretazioan oso ongi zetorrela aurrena argia eta gero eguzkia aurrena leharketa edo esplosio handi harik egingo zuen argia eta gero pixketa jangoikoak gauzak moldatuko zituela. Eta horregatik eguzkia azken finean izar moduko bat besterik ez da eta horregatik gero sortu zela. Edozein kasutan, Genesi irakurtzen dugunean guk batez ere Ferez entzun behar dugu. Eta lehenengo kapitulu honetan adierazten digun errealitaterik nagusiena da jangoikoak egina dela mundua. Ez dela kasualidade huts bat. Eta jangoikorrek mundua egin duela maite gaituelako. Maitasun infinitoa delako. Eta hain zuzen ere gauzak ongi egin ditu
eta azkenik erosigarren egunean agertzen da gizakia jagoikoak egin zuela. Eskatzen dugu da, jagoikoari bere hitza entzutean gure fedea ere, eta berak ematen digu jakinduria sakonagoa, handiagoa izan dadila. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskar ditzagun bereziki jagoikoarengan sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonak topo egiteko aukera izan dezaten eskar diezaiogun jaunari. Eta gure irakoen alde, gaurko bezetan bereziki gogoan hartuko dugu Maria Zestau eta berarekin batera Juan Jose, Maria Eugenia eta Juan Fermin. Jaunak bere baitan hartu eta aldi gurean egin dezaten eskar diezaiogun jaunari. Entzun aitaunak bihontzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Goindatzeko egin dituzu ogia eta ardoa. Egizkizu guretzat betiko biziaren sakramentu ere, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jauneko alduzu beti horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen baidegu, fede biziz, haren piztuera itotzen, eta itxarren estendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingero guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Berak santu zutenean eta bere gogoz burutzen zegoela ogiatu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok urtatik. Hau, nire gorputza da, zuentzat emango dena. Afalondo berdin kalizaturik, berriz eta eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok urtatik. Hau, nire ogoraren kalizatuta, itun berri eta betiko areagoa, zuentzat eta askorentzat,
dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu dituzulako, eta apanik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egiten itzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizak, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzailearekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizeko itxaropena patiran gure senideak eta itako guztiak berezekin, Maria Zestau, eta Juan Jose, Maria Eugenia eta Juan Fermin. Arritzazu zure aurpegiak eraditan, errokizak izkiru arrendu, guztiok betiko bizitzen itxi dezagun, Jakoikoaren ama Maria Tobarekin, San Jose Teresenarekin, apostolu santuekin eta kristatu guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean horren zeitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alduzkigun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta egintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindutan eragutxeari jarraituz, bildur gabe esan ezagun. Gure eta zeruetan zerana, salbatu izan beti zure izena, etorreri zure erreinoa, egin beti zure nahiak, zerua bezala horrean ere, emailo zure horretako horriak, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei markatzen gure zero, eta ez gure galduera, baina atera gaitzazu jokna, gaitz guztietatik emailo duzu bakea gure motan, zure erronkiari eskartekatutik garri bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esnaba apostoluei bakea uzten duzuet, bere bakea ematen, begirara zure izaren sinetximenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue bakea ekarri. Tangoikoaren bildotxa, zuk entzertezu Ona hemen, Tangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jaunaz, ziztatzeko,
egin dezagun otoitz. Oikaiko, ogi eta kabitza berean, guk parte hartzea nahi izan duzu. Egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik, betiko fruitu ugari, munduaren salbaketarako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bereka zaitza dela jainko guztiaduna gaiak eta semiak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren